Kaixo, nire izena Laida da, Ategorri behatzeiko ikaslea naiz, eta Euskaraldian hartuko dut parte ahobizi bezala, Euskara oso hizkuntza polita dela uste dudalako. Kaixo, Felix naiz, Ategorri behatzeiko ikasle bat, eta aurten ahobizi izango naiz Euskara Euskaldunen altxorra delako. Kaixo, ni Unai naiz, Ategorri institutuko irakaslea, eta ahobizi izango naiz Euskaraldian, logikoa denez. Euskaraldian parte hartzen dut, guk parte hartzen ez badugu, beste inork ez duelako parte hartuko, eta gure hizkuntza denez, guztion artean zaindu behar dugu eta babestu behar dugu. Ni Ume Montoya naiz, Ategorriko ikaslea, eta Euskaraldian ahobizi izango naiz, ezinbestekoa delako gure hizkuntza mantentzea. Ni Ekai naiz, Ategorriko ikaslea, eta Euskaraldian ahobizi izango naiz, gazteon artean Euskara bultzatzeko. Kaixo, ni Maite naiz, garbitzailea naiz, Ategorriko institutoa, eta belarri prest izango naiz, lotsa galtzeko. Kaixo, guk Mailita izane gara, Ategorriko ikasleak, aurten ahobizi izango gara, Euskara sustatzeko. Kaixo, Aner naiz, Ategorri behatzeiko ikaslea, eta aurten ahobizi izango naiz Euskara gure artean zabal dezagun. Kaixo, nire izena Jontxu da, ni ahobizi izango naiz, administratia naiz hemen Ategorri. Eta nik uste oso garrantzitsua dela euskara erabiltzea administrazioan. Kaixo, ni Iskander naiz, Ategorriko ikaslea, eta Euskaraldian parte hartuko dut ahobizi bezala, oso garrantzitsua iruditzen zaidalako euskara defendatzea. Kaixo, Aimar naiz, Ategorri behatzeiko ikaslea, eta aurten ahobizi izango naiz. Euskara kulturaren altxorra delako. Kaixo, ni Darinka naiz, Gaueko ikaslea eta Euskaraldian ahobizi izango naiz, Gaueko batxilergoan ere euskara behar delako. Aupa, Itxasne naiz, Euskara irakaslea, eta badakizue berriro datorkigula Euskaraldia, eta esan nahi dizuedana, euskara guretzat oso garrantzitsua dela, eta ez utzi galtzen mesedez, euskaldunek eta batez ere euskaldun berriok egin dugun esfortzua euskara bizirik mantentzeko. Eta beste gauza bat, begiratu euskara mesedez beti bihotzetik. Bale? Venga, euskara egin. Kaixo, ni Miren naiz, Ategorriko zuzendaria. Eta aurten, Ategorrin ni ahobizi izango naiz. Nik uste dut, euskarak bere lekua behar duelako ikastetxe honetan.